Black Friday Euskaltelen, egunero azaroaren 30 arte. Bueltan izango da korrika 2022. Urtean. 2 urterik behin Euskal Herri osoa zeharkatzen duen ekimen erraldoia ezin izan zen ospatu aurrekoan COVID-19 dela eta, baina datorren urtean bueltan izango da Euskararen aldeko ekitaldi jendetsuena eta garrantzitsuenetakoa. Kaixo guztioi eguerdion eta ongi etorriak Hamaika telebistako magazinera egunero legez, Deustuko estudioetatik ari gara, zuzenean eta hemendik eta ordu biterdiak bitartean Euskal Herrian zein munduan gertatutakoak azaltzen saiatuko gara, informazioa, analizia, entretenimendua eta iritziaren bitartez. Azaroak 17 ditu gaur, asteazkena da eta ezan bezala korrika bueltan izango da datorren urtean. Xehetasun guztiak eman berri ditu gaur AEKak Donostian eta bertan dago gure lankidea den Udane Arbeo, dagoeneko bukatu egin den korrikaren aurkezpenaren berri emango digu hark. Eguerdion, Udane? Bai, eguerdion, alaxe da, bueltan da korrika, 22. korrika honek AEKak antolatuta Euskal Herri osoa zeharkatuko du 2022ko martxoaren 31an Amurrion hasita eta apirilaren 10 bitartean Donostian amaituta. Helburuei dagokienean korrika jaiotzetik izan dituen helburuak izango dira nagusi hala nola euskararen aldeko kontzientzia suspertzea eta euskaltegien eguneroko lana indartzeko dirua biltzea. Horiexek beraz, orain arteko emandako xehetasunak, datozen egunetan xehetasun gehiago emango dituztela aurreikusi du AEKak, eta besteak beste AEKako korrikako batzordeko kidea da, Aitziber Balantzategi, hor ikusten dugu zurekin dagoela, Udane, aurrera. Bai, Aitziber esan dugu, 22. korrika bueltan dela eta hautatutako leloa hitzekin izan da, nondik dator lelo hau? Bai, alaxe da, hitzekin euskaraz gauza asko izaten dira, ezta? Hitzekin osatzen du batetik hitzak, eta bestetik ekinak, ezta? Hitzekin egiten da hizkuntza eta ekinek egiten dute hizkuntza baten komunitatea. Eta hortik, ezta, bi hitzoiek elkartuta, hitzekin euskaraz ere baduela beste ezanaia, ezta? Horrela lotu dugu, abilkatu dugu aurtengo mezua. Eta 22. korrika honetan Euskal Herrian oso maitatuak diren pertsonaia komenduko dituzuen nortzuk dira horiek. Bai, 22. korrikak Pirritx, Porrotx eta Mari Mototz omenduko ditu. Bakizue, Aiora Zulaika, Jose Maria Agirretxe eta Mertze Rodriguezek osatzen dute. Pagliazzo hirukote famatua. 1987an hasi zuten haien ibilbidea, Lasarte horian, eta orduz geroztik 34 urte luzez aritu dira eta jarraitzen dute haien lanean eta gainera euskaraz. Ez da, garrantzitsuena guretzat, euskaraz. Ekiten, hitz egiten eta eragiten. Eta datorren urteko korrika horretan izena emateko zeintzuk dira eman beharreko urratsak? Izena eman baino parte hartzea. Parte hartzeko modu asko daude eta guztiak jasota dauzkagu gure web orrian, irubebikoitza.korrika.eus. Parte hartzeko karrera bertan, korrika egiten, diruz lagundu nahi bada ere, ezin dugu helburu hori astu, bai bizin bitartez, bai gure arropak erozten. Korrika laguntzaile izaten, azken finean diru hori Euskara Eskolak eta gure lan aurrera ateratzeko lagungarri izaten zaigu. Antolatuko ditugune kultura ekitaldietara joaten, hau da, parte hartzeko modu asko daude, ez bakarrik korrika karreran bertan egiten, eta guztiak edo bakoitzak nahi duena parte hartzeko gonbidapena luzatu nahi dute. Eta nola ez, egungo egoera aintzat hartu behar dugu, datorren korrikaldi hau nola aurreikusten dute? Orain arte egin ohi duzuen bezala egitea, aldaketarik izango da? Gure ohiko korrika egitea izango zen guretzat pozgarriena eta printzipioz hori da gure asmoa eta helburua.
jakina joan beharko dugu moldatzen, egoera, egon batetik bestera ikusi dugu, aldakorra dela, eta gu ere alaxe ibili beharko gara, unean honeko egoerara moldatuz, tokian tokikoa, guztion ere ez dalako bardin izaten. Karrera bera oraindik urrun geratzen da eta espero dezagun ordurako egoera danon hobe beharrez hobea izatea eta bitartean, esan bezala, izango ditugun kultura ekitaldietan eta beharrezkoak diren neurrietara egokituko gara. Esan duzunarekin gelditzen gara, mila esker Itziber. Eskerrik asko Udane Arreo Donostiatik xehetasun hauek emateagatik. Mila esker. Ikusiko da, datorren urteko korrika, ohiko moduan egiteko aukerarik ote dagoen. Bitartean, sormenez, sorkuntzen galdakoko plazak, jaialdiari hasiera eman zion atzokoan eta gaurkoan ere jarraipena izango du. Gaurkoan, esaz, emakume sortzaile eta artisten elkarteak eta galdakoko musika eskolak antolatuta batzen gaituzten balzak musika kontzertua eskainiko dute, emakume interpretari eta musikariek gidatuta, emakumeen istorioak ardatz. Torrezabal kulturetxean izango da emanaldia, arratsaldeko 7:00 hasita, eta aste osoan zehar luzatuko da egitaraua, igandera arte hain zuzen. Eta bitartean zalantzak eta ziurgabetasuna, kultur ekitaldi nagusiei dagokienean, ez da koronavirusaren transmisioa dela eta udazkeneko eta neguko ekitaldi handi asko kolokan gelditu bai daitezke. Gaur sartuko dira indarrean osasun sailak kutsatzeak geldiarazteko mahai gainean jarritako neurri sorta, besteak beste intzidentzia altuko herrietan ekitaldi jendetsuak bertan bera usteko deia egin die osasun sailak udalei. Horrez gain antolatzen diren ekitaldietan pilaketak saiesteko neurriak indartzea eskatu zaie udalei eta aire librean egindakoak lehenestea. Euskal Autonomia Erkidegoko Auzitegi Nagusiari bermea eskatu dio hainbat eremutan COVID-19 ziurtagiria eskatu ahal izateko. Gotzon Ezagardui osasun sailburuaren hitzak. Honekin batera, osasun sailetik aste honetan bertan baimena eskatuko diogu Euskal Autonomia Erkidegoko Auzitegi Nagusiari jarduera jakin batzuetan COVID ziurtagiria eskatzeko. Eta neurri berri hauek ezarri dira injustu Durangoko azokaren atarian. Orain arte aurrez aurreko azoka bermatuta egongo zela argi zegoen, baina baita ere online edizioa, baina neurri berriak indarrean daudela eta datozen asteetan koronavirusak izan dezakeen bilakaeraren zain, aurtengoa nolakoa izango den birpentsatzen hasi dira berriro ere Geredegako elkartekoek. Datozen egunetan emango dute erabakiaren berri. Bestalde, 235.000 euro bideratuko ditu Errigorak, berriz ere Nafarrako euskalgintzara. Gaur egun polita bizan dugu, pixkat ikusten igalelako Errigorak bere hasierako proposamenak mantendu, handitu eta sakontzen ari delako eremu guztietan. Alde batetik ekoizleen egonkortasuna bermatu, bidezko prezioak bai ekoizpenaren kate osoan bermatzeari begira hor pausoak ematen ari ditu. Nekazaritza ekologikoan aurrera pausoak ere egiten ari ditu, bertako produktuak, bertako merkaturako bidean pausoak ematen ari ditu, eta baita ere gure ager zonalde zabalontan euskara normalizatzeko bidean pausoak ere ematen ari ditu. Bai ekoizleokin gure lantokitan euskara normalizatu eta baita erabilera eremu publikoetan bestelako proposamenak sortuz, agerraldiaren bitartez. Eta beraz, hori horren laburpen bat bizi izan dugu gaurkoan eta egia esan bide honean goazela erakusten duen arratsaldea bizi dugu gaur. Etorkizunari begira, oain arte bai egia dela, oain dela 2 urte arte ere, edo Errigorazen pixka batez, ekoizleak, erosleak eta euskara
barne behiltzen zituen, ez dakit, nola esan, matrimonio bat edo. Baina duela 2 urte hasi ginen, beraiek eskatu zuten ez, Ager Baskoruneko biztanleak, hau da, zonaldez Euskalduneko Erribera eta erdialdeko, Nafarroko herrialdeko biztanleak eskatzen ziguten, bai, dirua oso ongi, eta gero zer, eta kalean gure umeak zer, eta nola inen dugu, ez? Orduan, ateratzen den diru zati bat ere horretara doa zuzenean, ez? Agerraldira izeneko ekinmenera. Eta agerraldian, aurten Sartadudako kalizendegiak adibidez horretan inbertitu da, 18 ludoteka, herri ez euskaldun horietan umeak euskeraz eta hitzeko, Tuteran 2 futbol talde, bat neskena eta bestea mutilena, eta horretara etorri gara, nahikoa dela esatera, eta orain beraiei tokatzen zaiela. Eta merkataritza sektorean lehen hitza euskaraz egitea sustatzeko ekimena abiatu du Eusko Jaurlaritzak. Betikoa, gertukoa, eskatu euskaraz, eskaini euskaraz, tokiko merkataritzan euskara erabiltzeko sentsibilizazio kanpaina aurkeztu du Eusko Jaurlaritzak. Iaz egin zen lehenengo edizioan irekitako bidetik jarraituz, Euskal Autonomia Erkidegoko udal guztietara ireki da. Bilbo da kanpainarekin bat egin duen hirietako bat, eta bertako udaletxean egin dira gaur aurkezpen ekitaldiak. Kultura eta hizkuntza politikako sailburu eta Eusko Jaurlaritzaren bozeramaile Bingen Zupiriak, Bilboko alkate Juan Maria Bortok eta Bilbao Dendak elkarteko presidente Rafa Gardeazabalek aurkeztu dute kanpaina. Ordu batetik aurrera izango dugu hemen Eusko Jaurlaritzako bozeramailea den Bingen Zupiria eta noski kanpaina honi buruz ere galdetuko diogu. Bienen bitartean ekonomia alorrean Eusko Jaurlaritzak aurrekontuen babezerako negoziazioekin jarraituko du aste honetan ez. Gaurkoan hasi du bilera erronda Euskal Herria Bildurekin eta ostiralean Elkarrekin Podemosekin egingo du bilera. Maialen Iriarteburu Euskal Herria Bilduren ordezkaritza bat Pedro Azpiazu sailburuarekin batzartuta dago Jaurlaritzaren 2022ko aurrekontuen eztabaidaren baitan eta bileraren ondoren adierazpenak egingo ditu Iriartek. Bien bitartean Guggenheimeko garbitzaileak 160 egun daramatzate greba egiten eta atzokoan museoaren aurrean mobilizazioa egin ez duten. Aiara de Urreta. Guggenheimeko ferrobial garbikuntza enpresako langileek 160 egun daramatzate greba mugagabean. Ela sindikatuak deituta soldata arrakala bukatu dadin exigetzeko, Guggenheimeko garbitzaileak museoaren sarreran elkartu dira bart. Gainera Gipuzkoako 41 garbitzailetako ordezkaritza bat Bilbora joan zen garbitzailei babesa adierazteko. Grebalariek soldata arrakalaren behin betiko ezeztapena aldarrikatzen dute. Halaber, elak adierazi du kale garbitzaileen azpisektorea maskulinizatuta dagoela eta eraikinetakoa aldiz erabat feminizatuta. Gauzak horrela, elako ordezkariak, Ane Zelaiak, nabarmendu du sektoren artean urteko soldatan 8.000 euroko aldea dagoela. Kolektibo honi Bizkaiko garbikuntzako hitzarmen sektoriala aplikatzen zaie eta hitzarmen sektorial horretan soldata arrakala garbi bat dago. Zergatik hitzarmen sektorial horretan soldatak ez dira 16.000 eurora heltzen urteko eta eraikin eta lokalen garbikuntza sektore feminizatua da. Aldiz, kale garbikuntza sektore maskulinizatua da eta soldatako 23.000 eurotik gora daude. Hor dagoen soldata ezberdintasuna ez dago inolare justifikatuta, soldata arrakala bat da. Gaur-gaurkoz negoziazioak blokeatuta daude pasaden asteko epaiketa batengatik izan ere auzitegiko ateetan grebalariek eskaintza bat jaso zuten enpresaren aldetik. Baina Zelaiak azaldu du grebalariek aho batez eskaintzari uko egitea erabaki zutela, hori ez delako aldarrikatzen zutena ezta pauso bat soldata arrakalarekin amaitzeko. Horrez gain, elak ohartarazi du Guggenheimeko museoak erabakitzen duela zenbat diru jartzen den azpikontratazio horretan,
Beraz, langile horiek greban izatea eta soldata arrakala hori oraindik ere existitzea erabaki politikoa dela kastigatu du sindikatuak. Horrexegatik aldarrikapena Ferrovial enpresaren kontra baino administrazioaren aurkakoa dela zehaztu duelak. Asteburuan, ostiral honetatik hasita antolatu dituzte okupazio jardunaldiak Portugaleteko Sastraka gaztetxean, eta bertako kidea da Ekiotzen Mantzizidor, baita ere jardunaldi hauen antolatzaileetako bat, pantailaren beste aldean dugu, eguerdion, ongi etorri. Api, eguerdion. Zein izan da jardunaldi edo egonaldi hauek egiteko xedea edo helburu nagusia? Bueno, Sastraka gaztetxean urtebete pasatxo daramaguia okupatu genuenetik, eta zentzu horretan 1000 prozesu bizi izan ditugu, eta batzuk nahiko intensoak izan dira, esan ezagun nahiko urte intensoa izan dela zentzu horretan. Orduan, urte horretan bizitakoarekin gure kuriosidade eta beharretatik aterata, hoiei erantzuteko beharra ikusi dugu hitzaldi batzuk antolatzea, edo zentzu horretan jardunaldiak antolatzea. Eta jardunaldi hauen baitan, esan markatu. Zentzu horretan ikusten dugu ere okupazio mugimenduak ere jaso duela sekulako kriminalizazioa, desalojoa gertatu direla, mugimendu antiokupa gertatu dela, eta horren aurrean aukera bakarra ezagutzea, saretzea eta indartzea dela gure leloan esaten dugun bezala, honi erantzuna emateko, eta hortik datu azkenean. Saretzea aipatu duzu, izan ere beste proiektu eta beste ekimen batzuekin batera antolatu duzue astebururako prestatu duzuen egitarau hori, ezta? Mahai inguruak, solasaldiak, tailerrak, baita ere aisialdirako tartea ere eskainiko duzue. Zer nabarmenduko zenuke egitarautik? Azkenan, hiru hitzaldi simultaneo egongo dira asteburu guztian zehar. Esan nahi dut, ordu berean beti 3 hitzaldi egongo direla, eta horretarako 3 espazio deitu ditugu. Eta, azkenean, azten gara okupazioaren alde praktiko eta teorikoenetik, ez dakit, zelan okupatu, zelan legeak ezagutzea, espazioen proiekzio komunikatibo ematea, ez dakit, desalojoen aurrean zer egitea, hortik hasita, okupazioaren edo mugimendu autogestionatuen alde humanoenera, ez? Azkenean, danok bizi izan dugun asanbladaetan, botere harremanak, espazioaren kudeaketan ematen diren arazoak, rolak, eta azkenean hitzaldiekin horri eman nahi diogu erantzuna, ez? Zentzu horretan, egitarauan ikusi dezakezu, ez dakite komunikazio estrategiak bezalako hitzaldiak dauzkagu, serigrafia tailerra, bestalde batetik, ez dakit, okupazio esperientziak, hausnarketa feminista, azkenean hor, danak heldu garen hausnarketa bada, zergatik espazio autogestionatu baten sortzen diren botere harreman horiek, zergatik izaten dira batzutan gizonak botere harreman horiek ezartzen dituztenak, eta horren inguruan hausnartzeko. Eta gero oinarri bezala hartuta ezkerraldeko okupazioaren historia edo egitarauan ikusi dezakezue. Bai, oso ondo azalduta. Esan duzu baita ere, urtebete bete duela, hain zuzen Portugaletxeko gaztetxeak. Nolakoa da bere osasuna? Nola ikusten duzue mugimenduaren osasuna? Momentu honetan osasun ezin hobea. Atzo bertan azken asanblada egin genuen jardunaldiak antolatzeko eta pozgarria da ikuste hainbeste jende buru belarri sartuta olako ekitaldi bat antolatzeko. Orduan, zentzu horretan, kontuan eduki gure gaztetxea pandemian sortu dela, eta orain gorantz besterik ezin dugu egin. Mezu horrekin geldituko gara, Ekiotzen Mantzizidor, eskerrik asko gurean izategatik. Mila esker. Eta bestalde, beste gai batzuei helduta, Euskaldunon egunkariari buruzko Juan Mari Torrealdairen lekukotza liburu batean plazaratu dute. Euskaldunon egunkarian bizitakoak liburu batean jaso zituen Joan Mari Torrealdai kazetako lehendakariak zendu aurretik. Liburu hori eman dute argitara orain, bere ametsa zena betez. Joan Mari Larrartek burutu du prozesua Torrealdai familiaren laguntzaz, eta aurkezpena egin dute gaur Andoaingo Martin Ugalde Kulturparkean. Erregintzan oinarritutako proiektua 1980an errealitate bihurtu zen, eta 2003an berriz ametsa lapurtu ziguten.
Bizitza laburra izan arren, ametsak irauntzuen bitartean, herritar askoren ilusioa piztu eta egunkarerekiko beren konpromisoa erakutsi zuten. Gaur berriz, aitak aspaldi zuen ametsa beteko da. Egunkariaren bere historia liburu batean jasotzea alegia. Egunkariak gizarte zibilaren arrakastatu izena lanak eta aurkezpenean argitu dutenez, ez du egunkariaren historia kontatzen. Izan ere Torrealdaik berak onartu zuen proiektutik hurbilegi geundela oraindik denboran horren historia kontatu ahal izateko. Are gehiago, egunkariko lehendakari gisa, historia idazteak beharrezkoa duen distantziarik ez zuela onartu zuen Torrealdaik. Hau ez da ala egunkariaren historia bat. Beak esate zuen, eta esaten du sarreran, oso gertu dagoela oraindik egunkaria, historia oso bat idatzi ahal izateko. Historia baino bere historioa kontatu zuen Torrealdaik liburuan eta bere azken egunetan ikusita idazlan argitaratzeko oraindik ere lana geratzen zela, Larrarterengan jarri zuen konfiantza osoa eta berak eramandu azkeneraino proiektua. Elkar argitaletxeak kaleratu du liburua berriarekin batera, eta hain zuzen berriako zuzendari eta bere garaian egunkariko zuzendari izandakoa ere izan da gaurko agerraldian. Martxelo Otamendik Torrealdairen figura goratu du. Kontakizun pertsonala izan da ere liburuan kontatutakoa gertatu zela nabarmendu dute aurkezpenean, eta Torrealdaik egindako ikerketa lana aipatu dute. Azaldutakoak argudiatzeko eta frogatzeko dokumentazio lan handia dagoela ziurtatu du Larrartek. Eta gaur eta bihar artean ospatuko da Homeless Film Festival Bilboko Bizkaia aretoan. Homeless Film Festival jaialdiaren 6. edizioa ospatuko du Bizitegi elkarteak azaroaren 17 eta 18an. Zinema eta antzerki sozialaren jaialdiak Bilboko Bizkaia aretoan emango ditu aurten bi jardunaldiak, aurrez aurreko formatura itzuliz, pandemia igarota. Bi egunez, etxegabeen edo gizarte bazterketa pairatzen duten pertsonengan jarriko du fokua jaialdiak, ikusgarritasuna eta inklusioa landuz. Hain zuzen, Santurtzine jaialdiko kalean sailean hautatutako eta bizitegin ekoitzitako film laburrek hartuko dute edizio honen aurreneko goiza, hilaren 17koa. Halaber, zenbatu taldeak sortutako Inork antzezlana eta Kloti Perezek zuzendutako Mezklum antzezlana eskainiko ditu jaialdiak goiz horretan. Arratsaldeko emanaldian bestalde, antzerkia bera eta zinema uztartuko dituzte, Mujereando el quejío de una diosa dokumentala estreinatuz. Lanak etxerik gabeko emakumeen errealitatea eta alduntzea ikusarazi nahi ditu antzerkiaren bidez. Jaialdiaren klasiko bihurtu den antzerki talde honen historia kontatuz. Egitarauaren 2. egunean, bezperako laburmetraiak eta Inork antzezlana ere izango dira ikusgai goizean, eta arratsalderako kalean ataleko laburmetraiak ikusteko beste aukera bat eskaintzeaz gain, Xavier Madariaga kazetariak gidatutako emanaldian, EHUko Gizarte eta Komunikazio Zientzien Fakultateko ikasleek egindako film labur finalistak proiektatuko dira. Emanaldi guztietarako sarrera doakoa izango da, baina bertaratu ahal izateko izena eman beharko du publikoak. homelessfestival.com webgunearen bitartez. Udal proiektu komunitario eta burujabeak sustatuko ditu udalbiltzak sakonean ezagutuko dugu eta jarraian itzuliko gara bingen Zupiria, Eusko Jaurlaritzako bozeramailea eta kultura eta hizkuntza politiken sailburua elkarrizketatzeko. Orain arte. Energetiko asko ere bada, denak ezin dira modu berean. Energia burujabetzaren afera eta planetaren berotzak ekarri dituen kontzientzia ekologista eta deskarbonizazioaren erronka egun pilpilean dauden gaiak dira. Bada udalbiltzak udal proiektu energetiko komunitario eta burujabeak izeneko mintegi antolatu da asteburuan Euskal Herrian energia komunitateak sortzeko gakoak eta erronkak ezagutzeko xedearekin. Bertan parte hartu dute udaletako ordezkari politiko, teknikari eta interesdun norbanakoek. Javi Asurmendi udalbiltzako lehendakariak adierazi zuen energia jendarentzat ezinbesteko zerbitzua den heinean, herritarren erabakimena eta energia baliabideen demokratizazioa ezinbestekoa dela arlo energetikoan. Eta aurretik beste arlo batzuetan ikusi den bezala eskala lokala estrategikoa dela energiaren arloan ere, eraldaketa hori eragiteko.
Bestalde Pili Legarra udalbiltzako lehendakari ordeak adierazi digu energiari lotutako burujabetzaren ildoa oso garrantzitsua dutela. Hainbat eta hainbat udal ja hasia dira lanean komunitate energetikoak sortzeko, azkenean autokonsumoari bultzatuta eta hori. Baina baita ere konturatzen ginen gaia landu beharra zegoela, udalek ari dira lan, baina ezagutza falta ere badago. Oso itxurokoa zen udalbiltza arduratzea informazio bilketa horretan, ez? Eta orduan aukera izango du arrela bai teknikariak, bai hautetsiak, alkateak, ez? Jende oroar interesatua daudena gaiarekin, informazio hori hemen pilatuta ikusteko. Testuinguru honetan Xabier Zubialde ingeniari eta energia berriztagarrietan adituak nabarmendu ditu burujabetza energetikoaren bidean hartu beharreko urratsak. Hartu beharko genuken lehen pauso oso garrantzitsua izango zen energiaren aurrezpena. Gutxitan hitz egiten da horretaz, baina da garrantzitsuena, menpekotasun gutxiago izateko. Bigarrenik esango nuke garrantzitsua dela energia eraginkortasuna eta hirugarrenik berriztagarriak. Bien bitartean Aitor Urrestia etxuko irakasle eta ingenieritza industrialen doktoreak adierazi du komunitate energetiko batek benetan bidezkoa den trantsizio energetiko baten parte izateko energia berriztagarria sortzez aparte beste hainbat esparru ere landu beharko lituzkela. Baina une honetan benetan behar duguna da toki bakoitzerako aproposenak diranak zehaztu eta hortik planteamendu on bategaz abiazita benetan energia berriztagarri hauek erabiltzen hastea, ez? Baina haratago baita ere energiaren aurreztea funtseskoa da eta hau bereziki ikus daitegun gure bizitzako elementu guztietan, baina bai garraioan ikuste nahiko elementu klabea dela gaur egun. Gero eta gehiago kontsumitzen da garraioan alorrean eta orduan hortze aldaketa garrantzitsuak behar ditugu eta ez bakarrik autoen teknologia aldatzea, baizik eta zelan mugitzen garen leku batetik bestera hori baita ere planteatzea, ez? Eta garraio partekatua, garraio publikoa eta guzti hori gehiago harik eta gehien bermatzea. Zentzu honetan hainbat dira kezkatuta agertu direnak herritarrek energia kontsumitzeko duten ohitura dela eta. Jendea kontsumitzen duela asko orain. Hori problema bat dela zen kontsumizioak energia behar duzu produzitzeko erosten duzuna. Eta gerozta gehiago ere badira jende gehiago, umeak sortzen dira eta hori guzia dena hunditzen da azken finean. Hori hala adierazi du gutxiago kontsumitu beharko litzatekeela eta herritar bakoitzak bere energia sortu beharko lukeela. Kaixo Amaika Telebista, ni Sara Zurza naiz eta ondoren ikusiko duzuten eta entzungo duzuten abestiak ez doilu izena du. Maiatzaren 7an ateratako nire azken lana da eta antsietatea eta tabankirako gaixotasunei buruz hitz egiten du. Askok badakiten hor zaren, bidestuetan zehar begiratzen, atzean beti atzean zer ote dagoen, baina inork ez daki argi hori zer den esaten.
eta egunero legez, elkarrizketari tartea irekiko diogu, eta horretarako gaurko gonbidatua dugu Mikel Zupiria, kultura eta hizkuntza politikako sailburua, eta Eusko Jaurlaritzako bozeramailea. Eguerdion, eta ongi etorri Hamaika Telebistara. Eguerdion, eskerrik asko. Gaur bertan, goizean Bilbon egon zara, Eusko Jaurlaritzaren babesarekin, tokiko merkataritzako euskara erabiltzeko sentsibilizazio kanpaina bat aurkezten, ezta? Tokiko merkataritzak bai bezeroek eta baita ere merkatariek lehenengo hitza euskaraz esan dezaten. Hori baita ez, azken finean euskara sustatzeko eta euskararen erabilera bermatzeko lehen pausoa, ez? Bai, hala da. Kanpaina bat aurkeztu dugu Eusko Jaurlaritzak eta Euskal Autonomia Erkidegoko dendari elkarteek eta udalek babestutakoa. Kanpaina bat izango da, autonomia erkidego osorako, naiz eta herrialde bakoitzak eta herri bakoitzak aukera izango duen bere egoerara moldatzeko kanpaina hori. Eta bilatzen duena da, denda batera goazenean lehen hitza euskaraz egitea, eta dendariak eta tabernariak ere gonbidatzen ditugu, bezero modula sartzen garenean denda batean edo taberna batean lehenengo hitza euskaraz egin diezaguten. Lehen pausoa bezala, ezta, esan bezala, euskara hori, erabilera hori sustatzeko. Ildo honetatik baita ere euskararen aholku batzordean aurkeztu berri duzue, edo aurkeztuko duzue, hobeto esan da barkatu, euskararen agenda estrategikoa datozen 3 urtetarako, 2021 eta 2024 arteko estrategia hori, zeintzuk izango dira, lan lerroak? Agenda estrategikoak egiten duena da gobernu programan, Eusko Jaurlaritzak bere programan hizkuntza politikaren arloan ezarri dituen helburu nagusiak garatzeko bideak ipini. Legegintzaldi honetarako finkatu ditugun lau helburu nagusiak dira, lehenengoa hizkuntzaren ezagutza zabaltzea, bigarrena hizkuntzaren erabilera sustatzea, hirugarrena da euskara bizirik dagoen beste lurraldeetako erakundeekin eta agenteekin harremana estutzea, eta laugarrena da hizkuntza eskubideak bermatzea. Orduan, bereziki eta horiek izanik helburu nagusiak, azpimarratuko nuke alde batetik ahalegin handi bat egingo dugula euskaltegiekin, batez ere euskaltegi pribatuekin, bertan lan egiten duten irakasleen lan baldintzak hobetzeko eta heldu modura euskaltegietara hurbiltzen direnek ikaskuntza mailak bete ahala beraien ikasketa horiek doanekoak izan daitezen. Eta gero, agintaldi honetarako oso enfokatuta daukagu hizkuntzak baditu erabilera formal batzuk, hezkuntza sisteman gertatzen direnak edo administrazioko arloan gertatzen direnak, baina badira beste batzuk hizkuntzak erregistro informalagoak posible dituenak, ezta? Horiek batzuk dira haur eta gazteen kasuan ikasgelaz kanpo egiten diren aisialdi eta kirol emanaldietan, kontsumo digitaletan, edo guk alduok tabernatan, dendatan eta lan munduan egin ditzakegun erabilera bietan, ez? Hor finkatuko ditugu gure helburu nagusiak. Izan ere erronka egon badago, ez bakarrik euskararen ezagutza handitzearen arira, baizik eta baita ere euskararen erabilera handitzearen arira, ezta? Horretarako gako batzuk eman dituzue plan estrategiko horretan, baina honen arira zen nolako hausnarketa egingo zenuke? Nik uste dut gure lurraldeak egoera soziolinguistiko ezberdinak dituela, eta iruditzen zait hizkuntzaren erabilerak eta hizkuntzarek garapenak lotura handia duela errealitate soziolinguistiko horiekin. Esango nuke euskaldunek gehien dagoen eremuetan euskara gehiago hitz egiten eta entzuten dela, eta alderantziz beste lurralde batzuetan zailagoa dela, ez? Eta iruditzen zait hizkuntza gaitasunak ere lotura zuzena duela inguru horrek daukan eraginarekin. Orduan, edozein kasutan, hori da abiapuntua. Gaur inoiz baino baliabide gehiago dauzkagu, uste dut abiapuntu ere inoiz baino hobea dela, eta errealitate horietan oinarrituta eman behar diogu bultzada eskuartean daukagunari. Eta ildo honetatik, sektore publikoan euskararen erabilerak ez denolako garrantzia hartzen du? Sektore publikoan nik lotzen dut batez ere lan eremuarekin. Agintaldi honetarako daukagun helburu nagusietako bada ekonomiaren eta enpleguaren munduan eragitea, ez? Eta nik administrazioak ikusten ditut zentzu honetan ia eremu sozioekonomiko bat bezala. Esan nahi dut, bilatzen duguna da euskara lan hizkuntza bat izatea, bilatzen duguna da euskara zerbitzu hizkuntza izatea, bilatzen dugu pertsonen artean lanean euskaraz hitz egitea, bilatzen dugu jendeari administrazioetara datorrenean euskaraz erantzuna emateko gaitasuna edukitzea,
Eta bilatzen dugu baita ere, gure eguneroko lanean euskara tresna izatea, agiriak sortu, dokumentuak sortu, legeak sortu eta barretarako, ezta? Eta orduan guzti hori dago lotuta administrazio publikoetan hizkuntzaren garapenarekin eta erabilerarekin, eta nik esaten dizudan bezala sartuko nuke eta estrategiak hortik joko luke, eremu sozioekonomiko guztian enbinen nahi dugun helburuarekin. Eta euskaraz ari garela, gaur bertan Donostian egin dute agerraldia AEK-ko kideek, datorren urterako korrikaren xehetasunak emateko, nola ikusten duzu egoera? Bueno, alde batetik esan nahiko nuke euskararen erabilerak beste hainbat gauzek bezala pandemia urte eta erdi luze honetan kasu batzutan eta toki batzuetan zailtasunak izan dituela, ez? Zailtasun horiek nabarmenak izan dira euskaldun gutxien dagoen eremuetan, bertako personek zailtasun gehiago izan dituztelako, bereziki euskara hezkuntzarako tresna bezala erabiltzen duten gazte askok, ez? Inguruan ez dutelako behar beste euskara bizitzen eta entzuten. Baina adibidez euskaltegietan ere izan zuen eragina, eta korrikaren antolatzailea AEK da, eta erakunde publikoetatik laguntza eman zaie, baina hala ere notatu da, ez, euskaltegietan ikasle gutxiago izan da, harreman asko zailagoak izan dira, modu digitalak erabili behar izan dituzte zerbitzua emateko ikasle ziren hoiei, eta guzti hori borobiltzeko esango nuke, igaz egitekoa zen korrika, egin gabe geratu zen, osasun egoerak ez zuelako biderik ematen horretarako, ez? Orduan, hizkuntza kontutan ere, esango nuke beste arlo batzutan bezala, naiz eta oraindik pandemia egoeran gauden, berpizte momentu batean gaudela, ez da? Eta nik, datorren urtean, gaur aurkeztu duten, eta 22ko martxoan egingo den korrika ere ikusten dut, hizkuntzaren ikuspegitik berpizte horren elementu bat bezala. Gai honekin lotuta, kulturaren transmisioaren eta baita ere euskararen transmisioarekin lotuta kezka agertu du pantailak euskaraz plataformak, batez ere ikus-entzunezko plataformetan eskaintzen diren eduki gutxi dagoelako euskaraz, ezta? Legebiltzarrean egon ziren aurreko astean proposamenak aurkezten, egoera iraultzeko aukerarik ikusten duzue? Nik esango nuke daukagun erronkarik zailenetako bat dela. Helburu bezala ipini ditugu agintaldi honetarako, lehendik zetozen bide batzuei jarraituta, hizkuntzaren ezagutza eta erabilera bultzatzeaz gainera, sustatzea hizkuntzaren erabilera eremu ez formaletan. Horrek esan nahi du, ahalegin berezi bat egingo dugula eskolaz kanpoko jardueratan, kirolarloan edo aisialdian euskara presenteago egon dadin, edabideetan ere euskara presenteago egon dadin ahaleginak egingo ditugu, eremu sozioekonomikoan ahaleginak egingo ditugu, eta hor identifikatuta daukagu baita ere mundu digitalean euskararen presentzia areagotzea. Gertatzen dena da, mundu digitala gaur ez da kutsatila bat, dena da digitala. Eta denean eraman nahi dugu, eta denean ikusi nahi dugu presente euskara, eta horrek lan izugarri bat jartzen dugu. Erreza ez lan bat. Eta hau, eramaten badugu ikus-entzunezko edukien mundura, lana oraindik ere konplikatuagoa da. Errealitatea da, gaur egun ikus-entzunezko horiek entzun eta ikusi egitezkeen plataformatan musikaren kasuan behar bada gutxiago, baina audiovisualek edo filmetan eta serietan presentzia hori txikiagoa dela, eta mundu oso bat dela, mundu osotik sortzen diren gauzekin, eta mundu oso hori euskarara ekartzea ez da erresa, eta asko kostako da. Ez dakit posible izango da nire. Baina edozein kasutan, realidade horri ere heldu egin behar zaio, eta ahaleginak egiten ari gara, plataforma handi horietara hurbildu eta beraiekin batera lantzeko eta ikusteko ze pausu eman daitezken euskararen presentzia ia zero izatetik pixka bat gehiago izatera iritsi dadin. Honekin lotura zuzena du Madrilen prestatzen ari diren ikus-entzunezko lege proiektu hori. Ez da kezka piztu da, izan ere hizkuntza kuotak ez dituztela ezartzen, zirriborro horretan Euskal Alderdi Jeltzaleak zuzenketak aurkeztu ditu, kontuan hartuko direla uste duzu? Bueno, seguru nago Eusko Alderdi Jeltzaleak bere ahalegin guztiak egingo dituela, uste dut Bilduk ere egingo dituela, eta ikusi dugu Kataluniaren izenean Madrilen ordezkari direnek ere ahalegin hori dutela eskuartean, ez? Estatu Espainiarrak edo Espainiako gobernuak onartu behar duen ikus-entzunezko lege horrek gehiengoa behar du parlamentuan.
eta gobernu Espainiarrak erabaki beharko du norekin lortzen duen gehiengo hori. Eta badaki, gehiengo hori Euskadiren eta Kataluniaren izenean dauden talde nazionalistekin lortu nahi badu, kontu honetan pausoak eman beharko dituela eta konpromisoak hartu beharko dituela. Kulturarekin jarraituta, 2022ko aurrekontuei begira, kultura eta hizkuntza politiken aurrekontuen herena bideratuko da kultura proiektuen zabalkunde eta sorkuntza berpizteko edo bermatzeko izan ere sektore honek pandemiaren eraginez zuzeneko ondorioak izan ditu, ezta? Bai, eta ez dakit behar beste aztertu ditugun ondorio horiek, ez? Modu orokorrean esaten dugu kulturak asko sufritu duela, baina behar bada zehatzagoak izan beharko genuke. Eta gai izan beharko genuke ongi identifikatzeko zeintzuk diren, gertatu diren kalte horiek. Adibidez, kaltea oso nabarmena da, gauetan musika emanaldiak ematen dituzten aretoen kasuan, ze urte terdiz itxita eduki ditugu. Kafe antzukia edo doka adibidez. Kaltea ere bastante nabarmena da, kalean egin izan diren ikuskizun askoren kasuan, eta gogoan daukat kalean zerkia, ze hilabete askotan, kalez kale ibiltzea ikuskizun ibiltari bat ezinezko bihurtu da, hartu behar izan ditugun erabakien ondorez. Gero badira, aktibidade pribatu batzuk ere, kaltetuak gertatu direnak muga guzti horiengatik. Eta gero, badago esan dezagun kalte publiko handi bat. Egia da, administrazioek beren baliapideekin bete dutela hutsune hori, baina SGAek atera berri ditu 2020 urteari dagozkion datuak takilari lotuta daudenak. Zer esaten digute datu horiek? Esaten digute ikuskizunen kopurua 130 jaitsi dela gutxi gora bera, baina ikusleen kopurua 170. 170 ikusle falta ziren, beraz, 130 izan da parte hartu duen publikoa. Eta horrek eragin ekonomiko badu, ze sarrerak ordaintzeko zauden personak ere gutxiago izan dira. Orduan, kalteak, batzuk pribatuak dira, publikoak beste batzuk, diru publikoak baliabide publikoekin estali daitezke, aretoa handien galerak, orkesta publikoen galerak, eta bar. Gero badago mundu pribatu bat, atenditu behar dena, ez? Eta horregatik, erakundeetatik planteatu ditugu hainbat ekimen. Bereziena, seguruenik, nik uste dut, euskal kulturaren kasuan izan da, igaz bultzatu genuen beste bat programa. Beste bat programa horren bitartez posible egin genuen hainbat kantarik, dantzarik eta antzeslek lan egitea eta diru bat kobratzea horren truke, eta aurten beste bat berria edo beste bat berriz egingo dugu, urtea ez delako askorentzat errezea izan, eta urte honen bukaera, eta datorren haren hasiera eramangarriago izan dedin, nahiz eta berriz ere osasunak hor zailtasun batzuk ezartzen dizkigun, eta horiek ere kudeatu beharko ditugun. Esan bezala, pandemia oraindik ez da amaitu, ez da, neurri berriak indarrean daude, eta kolokan egon daitezke neguan eta udazkenean egongo ziren hainbat ekitaldi edo kultur ekitaldi handi, besteak beste, Durangoko azokaren atarian gaudela ere esan dezakegu, orain arte pentsatzen zen aurrez aurrekoa bermatuta egongo zela, aurrikuspenik egin dezakezu? Nik orain egin behar dudana da, orain arte egin dudana, Geredea Galkarteko ordezkariekin hitz egin, eta nik uste dut egin behar dugun alegina dela, ez momentu honetan behintzat bertan bera ustekoa. Uste dut egin behar dugun alegina dela elkarrekin pentsatzea, ze modutan egin dezakegun seguru izan dadin. Eta helburu bezala jartzea, igaz modu digitalean egintzen azoka, aurten digitalean ere egingo da, baina pentsatu beharko genuke ze baldintza bete beharko lirateken presentziala edo aurrez aurreko azoka hori ere egin ahal izan dadin. Eta hau egin beharko genuke Durangoko herriari arriskurik sortu gabe. Ze gauza bada aretoa eta azoka egiten den areto hori kontrolatzea, baina badakigu azokak jendea eta pertsonak dakartzala Euskal Herri osotik, eta horiek gero ezin daitezke modu kolektiboan edo masiboan ibili herrian, ezta? Orduan, hau dana izan beharko dugu kontuan, eta pentsatu eta erabaki zen neurri hartu beharko lirateken azoka egin dadin. Ekonomia lorrera begiratuta, aurrekontu proiektua aurkeztu du Eusko Jaurlaritzak, aste honetan zehar Pedro Azpiazu Ogasun sailburua biltzen ari da talde politikoekin, desberdinekin, gaurkoan Euskal Herria Bildurekin, ostiralean Elkarrekin Podemosekin. Ez dakit, babesak lortzeko aukerarik ikusten duzu aurtengoan?
Bueno, aurtengo abiapuntua ezberdina da, eta hori danok dakigu eta uste dut horrela esan behar dela, ez? Gobernua babesten duten talde biek, EAJak eta PSek gehiengoa dute legebiltzarrean. Orduan, behar izanik ez dago. Oain, behar izanik ez izan arren, eta ikusita ze momentutan gauden, da nik lehen esaten izun berpistearen momentua izan beharko lukela honek. Zenbat eta babesa handiago auki berbiste horrek hobeto. Jaurlaritzak ahalegin izugarria egin du baliabide berezko dauden baliabide guztiak eta ez daudenak ere aurrekontu horretara ekarriz, eta inoizko diru kopururik handiena erabiliko dugu aurrekontu horiek osatzeko. Aurrekontu horietan garrantzi berezia eta berezia dute arlo sozialarekin zerikusia duten partida guztiak. Hezkuntza dela, osasuna dela edo laguntza sozialak direla. Eta gainera, ahalegin berezi bat egingo da inbertsioetan. Inbertsio horiek bilatzen dute gizartean ekonomia berpiztea eta aktibatzea. Beraz, ahalegina handia da. Ahalegin hori osatzeko modua balego Jaurlaritzak bereak dituen konpetentzien edo ahalmenen barruan eta lehendik ere dirutza handia jartzen ari garen ezkero, kontuak apurtu gabe, ona izango litzatik eta ahalegindu beharko genuke, bai zabalagoa lortzen. Euskal Herria Bilduren kasuan, esaterako Nafarroako aurrekontuak babestu ditu, baita ere Espainiar estatukoak. Horretarako borondatea ikusten duzue baita ere Euskal Autonomia Erkidegoan? Bueno, nik ez nuke baitu beharko borondatea, ez? Ikusiko dugu gero gauzak nola gertatzen diren, baina, egin daiteken ariketa bat da hartzea, Nafarroan egin duten akordio bere horretan, eta Euskadira ekartzea, eta galdetzea EH Bilduri termino horietan babestuko lituzketen edo ez Jaurlaritzaren aurrekontuak. Aipatu duzunez, inoizko aurrekonturik oparoena izango da aurtengoa, datorren urterakoa, 13.000 milioi euro baino gehiagoko aurreikuspenarekin, Europako funtsak tartean, momentuz oraindik ez dago argi, zein proiektu jasoko dituen Europako diru hori, baina hala ere behin baino gehiagotan azpimarratu izan duzue, aurrekontu horietan barne bildutako proiektuak, naiz eta funts horiek jaso ala ez, aurrera aterako direla. Bueno, uste dut importantea dela esatea, Jaurlaritz aurrekontua egiterakoan, batetik egin behar da diru sarreren kontaketa, edo zenbaketa, eta bestetik gastuena. Eta esan behar da, diru sarreren arloan ez ditugula aintzat hartu Europatik etorri daitezken diruak. Espainiako gobernuak adibidez bere aurrekontuak egiterakoan sartu ditu diru sarrera modura, ingreso modura Europatik espero dituen diruak. Guk ez. Beraz, guk diru sarreretan kontatu ditugun baliabide guztiak dira aldundietatik etorriko zaizkigunak, kontzertu ekonomikoaren flujoen bitartez, edo herri-zorraren bitartez lortuko ditugunak. Beraz, ez Europatik etorri litezkenak. Hoiek izango lirake gehiago. Gaur egun daukaguna baino gehiago. Eta bai esan duguna da, guk aurrekontuetan jaso ditugun inbertsio proiektu guztiak gauzatuko ditugula eta mamituko ditugula Europako laguntzak etorri edo ez. Beste bide bat geratzen da argitzeko, eta da, zenbat baliabide gehiago lortuko ditugun Europako funtsetatik eta nora eramango ditugun. Eta horretarako egin zen, joan den urteko abenduan ahalegin bat, Next Euskadi planaren bitartez finkatzeko Euskadi mailan eta lurralde estrategikotzat jotzen diren proiektuak eta horietara joan beharko lukete baliabide europarrek. Eta baliabide europar horien informazio gehiago noiz izango duzue? Bueno, harremana etengabekoa da. Nik uste dut Espainia mailan ere zailtasun handiak dituztela behar dan bezala ordenatzeko kontu hau. Lehenengo erabakiak 2021 batean hartu ditu Espainiako gobernuak arlo ezberdinetan eta aitortu behar dugu ez dugula zer esan handirik izan. Espainiako gobernuak erabaki du, diru horietatik zenbat gobernuak berak kudeatuko zituen eta zenbat geratuko ziren autonomia erkidegoetan kudeatzeko. Eta ez zaigu gustatu neurria handi batean oso baldintzatuta etorri direlako baliabide horiek eta Madrilen erabaki dutelako zertan gastatu behar diren guk lehenagotik aurkeztutako proposamenak aintzat hartu gabe. Momentu honetan eta 2022-2023 urteei begira harremanetan gaude departamentu ministerio ezberdinekin eta Moncloan dagoen idazkaritzarekin aintzat hartu daitezen gure proiektuak. Eta orain arte hitz onak izan ditugu eta ikusiko dugu
etengabeko harreman horretatik bideratzen ditugun 22 eta 23rako beharko genituzken baliabideak. Klima aldaketari buruz eta transizio ekologikoari buruz ere hitz egingo dugu gaurkoan, COP26 klima aldaketari aurre egiteko goi bilera hori amaitu berri da, Eusko Jaurlaritza bertan ere izan da, baina hala ere Eusko Jaurlaritzak ere badu bere planez zehatza, ezta? Adibidez, Basque Green Deal delako hori, zein izango dira lanildoak aurrerantzean? Bueno, lanildoak oso potoloak dira eta asko dira, baina behar bada egin dezakegu alegina gutariko bakoitzaren gana ekarrita pentsatzeko zer egin daiteken da nola egin daiteken. Eta gero, danon arteko batuketak eta erakunden bultzadak gauzatu beharko da hori ez. Alde batetik dago gaz modura egiten ditugun isuriak, eta horiek gutxitu egin behar ditugu. Bestetik daude gure hondakinak izan etxeetan, familietan edo izan enpresetan, hondakin horiek alegina egin beharko genuke gero eta gutxiago izan daitezen. Guk erosketak egiten ditugunean, familian, edo enpresak egiten dituztenean. Pentsatu nola egin dezakegun erosketa hori, ahalik eta zabor gutxien sorrerazi dezagun ondoren. Bestetik izango litzake pentsatzea ondo, eta horretan ere ari gara, sortzen ditugun zabor horiek nola sailkatu daitezken modu txukun batean jaso daitezen. Sailkatze horrek ekarriko du hondakin horietako batzuk beste produktu batzuk egiteko erabili ahal izatea edo energia sortzeko erabili ahal izatea. Azkenik geratuko zaizkigu hondakin batzuk berrerabili ezingo direnak eta horiek ikusi beharko dugu zabortegi eta planta ezberdinetan nola kudeatzen ditugun. Eta gainera dago, gure eguneroko bizimoduan, adibidez etxe bizitzetan dauzkaguna isolamentuak edo ez dauzkagunak, edo gure garraioaren erabilerak. Gutariko bakoitzak hartzen ditugu erabakiak, trenez ibili, kotxe zibili, gero dago trenaren erabilera, daude kamioiak, orduan guzti honek sortzen digu egoera bat, datozen urteetan eutsi behar digu egoera honi. Euskal gizartearen konpromisua eta Euskal erakundeen konpromisua da, arlo guzi hauetan lan egingo dugula, ahalik eta hondakinik gutxien sortuko dugula, sortzen ditugun horiek sailkatu eta tratatu egingo ditugula, eta isuriak gutxitzen ahaleginduko garela danok. Eta horretarako Jaurlaritzak dauzka plan ezberdinak gai hauetako bakoitzari erantzuna eman behar digutenak. Bingen Zupiria Eusko Jaurlaritzako bozeramailea eta kultura eta hizkuntza politiken sailburua, eskerrik asko Hamaika Telebistarentzat tarte bat hartzeagatik. Eskerrik asko zuei. Eta tarte bat eta jarraian gara bueltan solasaldiari bide emateko gaurkoan Alaitz Argandoña eta Joserra Bezerrarekin orain arte. Mirador
Ez dut uste rokak euskaldudunik ezer. Izatekotan batzun jarrera izan da oso kontuan hartu dana, ez da? Bueno, ez dakit, Roberto Mosok euskeraz kantatzeak izango zuen kolpe handi bat, seguraski, ertzainak euskeraz izateak ere bai, eta nik uste kolpe handi bat emantzula kortatuk. Uste dut, kortatuk erabakizunean, taldea ustea, euskalduntze prozesu nahi zielako, eta ja urrengoak euskaraz behartzulako, beak ere euskaldundu zielako. Nik uste horrek zedarri bat jarri zula, ez da? Eta negu gorriak ekarri zula hori. Baina esate izu nik uste jarrera kontu badala eta batzuena. Eta gero bere kontestura ekarrita beste garai bat zan. Orduan nik uste identitateak askoz ere indarra handigoa zeukan gaur egun baino. Gure identitate horren bila jende asko juntzan, aeka peto zebilen. Euskaldunak ez zirenak ere horren bila jo zuten, ez da? Uste ezin dela bereizi roka eta kalian gertatzen ari zana ere. Bazan jarrera bat, euskaldun bezala agertzeko, euskalduna naiz eta arronago, eta hori dana zegoen. Gaur beste modu batea ikusten dira gauzak, globalizazioa hor dago, orduan ez zegoen, musika beti dago, hor dago, eta sekulako garrantzia dauka. Tokia galdu dutena gugea. Musika, gure musika, hemen egiten zan musika, hor zegon, toki guztitan zegon, jende guztiak jotzen zuen kontzertutara, ondo pasatzera, ni zer dakit, ez? Gure kulturaren barruan zegoen oainez, orain digitalizazio osti hortan denatan guk tokia galdu deu, ikusgarritasuna galdu deu, bat edo beste nabarmentzen da, baina gehienak putzu hortan galduta. Eta ez du zeikusik inglesez kantatzeak edo euskaraz kantatzeak, Hor daukagu berri txarrak, ez da? Edo geneukan, euskaraz kantatuik bide aski zabala induna, ez da? Beraz, hizkuntza ez da arazoa, beste zerbait da. Eta hor daukagu guk arazoa, gure komunikabide, gure kultur teknikarik, noaino utzi diogun globalizazio horri sartzen, ez da? Netzat koska hor dago. Baina musikak sekulako indarra dauka, eta uki du, eta ukiko du. Igual, erantziko nuke, garai hartan asko, eta guaindik ere, bazeon ustel bat, nire ustez, rokak inglesez behartzula. Edo, seguraski, entzuten zan gehiena inglesez zalako eta bar, ez? Eta moda kontu bat ere bazala iruitze zait, edo behintzat sinismen hortatik egiten zana. Seguraski gaur egun reggaetona castellanoz indardan bezala, behar bada, ez? Bazeon hizkuntza eta musika motarekin lotura hori behar bada, edo behar bada gabe beharko elukena, ez? Bai, egoten da, lotura artifiziala da, oso azalekoa da, baina 16 urteko gazte bati lotura hori esatea hori ez dagoela, nahiko zaila da. Bai, eta egia da hori reggaetoia eta horrek gauzek oindik ez dela hain normala ikustea euskeraz, baina nik uste dut musika dela, eta gero estiloak nire ez guztan generoak. Ez dakit, hori igual musikaren ontzako askotan ez da erreza, ez da galtuten duten, eta ze estilo ditzen dozu, eta hau eta beste, baina esketzuten dut hau, eta hau, eta... Oso harrigarri egite zait, gaztea edo EITB edo berdin da, jartzeituzten musikak, talde inglesak, amerikanoak, sekulako informazio pila emate izue, baita ze koloretako kantzontzilo gazte dituen, eta Euskal Herriko taldeak nola agertzen dira. Bueno, ni alako naiz, eta Euskal Abestia nire gomendatu nahiko nuke, behakin behar du bere buruaren promozioa, lotxa-lotxa, mesedez, hori ez da serioa. Irrati eta telebista publikoan, lotzagarri da zelan begiratzen den gehiago audientzia, kultura baino. Eta horrek ez teko zentzurik, ez? Eta musika alternatiboan munduan holan izen da. Horrek irauten deu, komunitate bat dauelako eta jarraitzen dauelako purbet eskibetan horrek sartzen dut zuezan gauzek. Hori Spotify eta gertzen jatu zen listak eta horrek, horretatik kanpo bizi garanok, beti hori gitxi batzuk izango gara.
Nik uste kontzertu txikiak eta formato txikia nire gustorako egokigoa da, eta gure herriaren txikitasuna ikusita, uste dut hori dela guri... Formatu txikiaren aldekoak, orduan. Hemen be hori gaztetxen zirkuitoa dekogu, eta hori ez da leku askotan pastan, oso garrantzitsu da musikariontzako, hasibarriontzako batez be, zelan hori herri bakotzean hile gaztetxe bateko zuen, eta holau zirkuito baten jotea, eta gero dauen giroa gaztetxetan joteko momentuen be, nik gustukoen dekotena, eta gero publiko duen be bai, izango da gustukoen dekotena, zer ganera benetan ikusten zuz taldeak, eurretik, trampa barik. Eta gaur egun, esate dizut, ETV-i, euskara gelditzen bazaizkio 500 urte, ETV-i 100, ETV bati. Eta mantenduko da, askotan mantentzean bezala, korrektismo politiko bategatik mantendu beharra daolako kanal bat, beste gauza asko mantenduko di bezala. Emateit itxura liburu batzuk subentzionatu beharra daudela bezala, euskeran alde gaudela. Postureo bat. Postureo bat, eta zuk euskara inbadezu, normalizatu alde guzitan, obligao langile publikotan euskara ikastea, euskeraz lan egitea, eta orduan izango normala, eta besteanak izango partxe puta batzuk, ezertako barieztuenak. Eta egunero legez, solasaldiari bide emango diogu, eta horretarako gaurko gonbidatuak dira alde batetik Alaitz Argandoña, eguerdion. Eguerdion, Leire. Eta bestetik Joserra Becerra, eguerdion. Bai, kaixo. Mahai honen bueltan, gaurkoan osasun publikoari begira jarriko gara, izan ere koronavirus kutsatzeak goraka doazen honetan, osasun publikoaren azterketa bat egitera gonbidatuko zaituztegu gaurkoan, hala ere lehenik eta behin entzun dezagun Zatze sindikatuko kidea den Maitena Larrañaga, izan ere beraiek sindikatutik salatu dutenez lankarga jasanezina dute oraindik orain. Erizainak eta ospitaletan ere erizainak oso nekatuta gaude, bai fisikoki eta bai mentalki, nik lankideak oso erreta nabaritzen ditut. Lankargak izugarriak dira eta guzti honek egiten duna da egoera jasanezina izatea. Ez dira irtenbideak arrazo estrukturala dagoelako, partxeatzen bakarrikari dira. Pentsatzen dugu ez dagoela borondaterik. Hortxe Maitena Larrañaga, Zatze sindikatuko kidea eta izarrainaren hitzak, zuek nola ikusten duzue osasun publikoaren egoera, kontuan hartuta ez, pandemia garaia den ia amaieran edo ote gaudena, dirudi ez dirudien arren ez, oraindik ere amaitu ez denik, baina zailena amaituta, zer ikasi aldugu, egoera aldatu alda? Nik azken finean, askotan komentatu duguna, ez? Konfinamendu garaia edo osasun krisi garai batean, hainbat gauzak edo lehentasunak mahai gainean ipini dira, baina ez dira pausoak eman horri buelta emateko, ezta? Eta nik uste dute hori konfinamendua eta osasun krisi batean saiatu dira hainbat gauzak sartzen, bai privatizazioa, olako kolak eta itxaropen handiak egoten direnez, jendea joaten da beste motatako zenturretara, arreta presentzialaren bila, gero hori arreta telefonikoarena bebai sartu digute, eta nik uste dute hori ezin dugula onartu. Eta gero nik uste dute langileek esaten dutena, nik uste dut hau arazo estruktural bat da, ez egoen aurre ikusita, eta ez dakit nola ez egoen aurre ikusita, osirekin hitz egin dugun hainbat aldiz, eta haiek esan digutena izan da, langileek deskantzua behar dutela, eta guk hori eskubidea daukate, eta gu deskantzaren aldekoak gara, baina horrek ezin du suposatu zerbitzuaren murrizketa, eta ja abisatu ziguten Gabon garaia, edo neguko garaian, berriro ordutegiaren murrizketak egongo zirela. Orduan nik uste dute, ez dakit zenolako aurre lana daukatela, nik uste dute arazo hau konpondu behar dela, baina betiko, esaten dutena. Ez partxeak ipini baizik eta inbertitu eta honi buelta bat eman. Maitenak aipatu du arazo estrukturala dela,
Eta hori aipatuta, pentsatu behar dugu, pandemian zehar sortu diren itxaron zerrendak gutxitu behar direla. Orduan, arazo estrukturala handitu egingo da. Niretzat ulergaitza da ikustea kaleratu direla langileak, baina ez bakarrik txertaketetan ari zirenak, baizik eta aztarnariak ere bai. Eta ulergaitza da ikusita zenolako egoera daukagu aurretik, nola gauden 6. olatuaren atarian, eta momentu honetan azternaririk gabe nola detektatuko ditugu kutsatuak, nola zelatatu dugu virusaren ibilbidea, edo nola egin aurre osasungintzan sortuko den lankarga handiagoa. Eta niretzat oso zaila da ulertzeko. Baina, espero behar izan zuten gripe garai bat egongo zala dinut hilabete honetan. Orduan nola pentsatu alduzu hori justo da momentua hori botatzeko jendeak kalera edo ordutegiaren murrizketa egiteko. Nik uste dute, ez dakit, honi buelta eman behar diogu, ez dakit zelan bebai eskaintzen diren lanpostuak, nik uste dut lan baldintza honetan izan beharko dira, ze batzutan esaten dute lana dagoera, baina ze baldintzetan ez dakigu be, eta nik uste dut hori bebai landu behar dugula, eta pentsatu behar dugu bebai batzutan langileek ezin dutela hori lan guztia atera, lan baldintzak ez direlako onak edo izan beharko ziren moduan. Gero bebai ikusten ari gara hemen Bilbon, hainbat zerbitzu murriztu nahi dituztela, adibidez, udaletxearen ardurapean dagoen SAMUR anbulantzia zerbitzua kendu nahi dute, eta horregatik auzo elkarteok joango gara hurrengo astean plenora salatzera eta esatea mesede zerbitzu hori eskentzea. Baina ez da zerbitzu bakarra. Bebai, Olabeagan barrutian zeukaten osasun zentro txikia eta orain itxita dago. Nik uste dut osasun krisi garai honetan zerbitzu honetan inbertitu egin beharko dela eta ez murriztu. Ez gaude ikusten hori, ez dugu ikusten hori inbertsio bat dagoela eta hori ez dakit pausoak ematen ari direla alde honean, baizik eta justo kontrakoa. Ez da dirua aurrezteko momentua, justu kontrakoa. Zuk aipatu duzu gripea, pandemia iritsi baino lehen beti gertatzen zen gauza bera gripearekin. Urtarrilean eta otsailean lan karga handitzen zela eta beti gainezka zeuden ospitaleak. Orduan, honi gehitzen badiozu pandemiaren 6. olatua, hori itxaron zerrendak eta guzti, ikuspegia ez da samurra. Ere hemen monetaren bi aldeak ikusi behar dira, ez da, alde batetik langileen egoera, baldintzak eta lan baldintzak, eta bestetik pazienteek edo eta herritarrok pairatzen ditugun ondorioak, ez, honen ondorioak eta zerbitzuaren edo zerbitzu esaren ondorioak komentatu duzu, aurrez aurrekoaren etenaldia egon dela, oraindik ere jarraitzen duena momentuz hainbat espezializazioetan, baita ere telefono bidezko arreta, SAMUR anbulantzien kasua, baina aurrerantzean, itxaron zerrendak ere kontuan izan da, eta detektatu gabeko gaixotasun guztiak kontuan izan da, etorkizuna nola irudikatzen duzue, gaur-gaurkoz dauden baliabidekin? Nik uste dut nahiko beltza ikusten dugula orokorrean, gainera zuk esan duzuna, medikuek salatu egin dute infradiagnostiko bat egon dela, eta horren ondorioak ikusiko ditugu laster, gero nik uste dut osasun mentalak edo gaixotasun mentalak bebai agerian agertuko dira ez bada bihar izango da hurrengo hilabetetan, eta nik uste dut hor inbertsioa beharrezkoa dela, eta nik uste dut inbertitu behar dela bai tresnetan, baina baita ere plantillan, hori indartu behar da plantilla, ze gainera azken bola honetan exigitu egin diegu ematea 100% baino gehiago, eta nik uste dut batzuk nekatuta daude, eta bebai ikusiko dugu zenolako bajak egongo diren, zen ikuste dut bebai batzuk mentalki izan behar da oso gogorra olako ardura eramatea denboraldi hain luze batean, eta nik uste dut ondoriak izango dira nahiko larriak, oraindik ez dakigu zenolako egoeran egongo garen, ze ematen du hau luzatzen ari dela, ze hori 6. olatua dela eta
gero gabonak hor ditugu eta badakigu zer gertatzen den olako garaietan, ze hor dana da jatea eta edatea eta horrekin lotura daukana da musukoak entzen dugula. Ez dakit, nik nahiko beltz ikusten dut, eta horregatik nik uste dut dala momentua hiritarrok kalera ateratzea, exigitzen, inbertsioa, lehenengo arreta bultzatzea, eta baita zergatik ez langileen lan baldintzak hobetzea. Nire ustez, agintarien aitzaki unibertsala da pandemia. Eta ezke pandemian gaude, ezke pandemian, baina urte bat terdi geroago, hori onartezina da, eta argi eta garbi esan behar dugu. Baina askotan esan dut, eske izan da bat-bateko gauza bat, baina ez da bat-bateko gauza. Askotan ipatu dugu, hau ikusten zan, eta nik askotan esaten du, ni ez naiz oso azkarra, eta nik ikusten dituen gauza batzuk, gertatu dira, eta jendea oraindik harritzen dira, hau gertatu da, behitu, 3. olatua, 4. olatua, olatu bakoitzan zen, ui, kontxo, urrengo olatua. Eta adituek esaten zuten, hau gertatuko zala. Ikusiko dugu nola amaitzen den asunto hau. Beste gai bati helduko diogu, hirigintzarekin eta garraioarekin lotura zuzena duena, berri bati helduta, eta horixe bera da Euskal Autonomia Erkidegoan Renove planaren barruan lagundutako zero auto elektriko dagoela, eta kargatzeko puntu gutxiago ere dagoela. Zeren isla izan daiteke hau? Bueno, Berdeon aldetik orain dela 2 urte Renove planaren porrota aurre ikusi genuen eta hala iragarri genuen. Eta esan genuen, ibilgailu fosilei laguntzak ematen badizkiezu, orduan mugikortasun elektrikoa geldiarazten duzu, eta hori ez da bakarrik jendearen kalterako baizik eta euskal industriaren kalterako. Horrela mantentzen baldin bada, mugikortasun elektrikoa ez da abian martxan jarriko, baina martxan jartzekotan ia seguru ez dela gaur egun ikusten dugun edo ezagutzen dugun mugikortasuna. Oso desberdina izango da, ohiturak aldatuko dira eta horretarako ere hirigintza egokitu beharko da. Nik zuk aipatu duzuna, batzutan ez dakite egiten duten apostuak ingurumena zaintzeko edo negozioa mantentzeko, ez da zer da mantendu nahi duzuna. Batzutan laguntzei buruz hitz egiten dugunean, ni pentsatzen dut hemen Eusko Jaurlaritzak zen nolako garraio bideak bultzatzen dituzten, zer dekogu hori abiadura handiko trena, gero zen nolako apostuak egiten dituzten, bai Gasteizen frakinen rolloarena, edo hori makroproiektu eolikoekin, eta esaten dugun askotan hori berrizgarritasun aldekoak garela, baina ez edo nola, eta orduan nik uste dut batzutan hori zaindu behar dela. Eta hirigintzaz bebai askotan hitz egin dugu, nolako hiriak sortzen ditugun. Nik uste dut eta federazioan askotan hitz egin duguna izan da deszentralizazioaren aldeko apostuak egin beharko direla, bai, hori, zerbitzuak, lanak eta azpiegiturak zure auzoan eukitzeko, hori pandemia garaian ikusi zen lehenengo fasean non hori kilometro bat geneukala mugitzeko, eta esen nahikoa gure beharrak betetzeko. Eta nire apostu izango zen hori garraio publikoaren aldeko apostu, baina sendoa eta indartsu bat egitea, bai berrantolatu behar da Bilbobus osoa, nik uste dut da 1989an izan barko zen hori berrantolaketa hori, gero 3. linea metrokoa hor dekogu eta atzeratzen ari da, txartel bakarra hor dekogu, ez dakit, hainbat gauza ditugu oraindik lantzeko, eta gauz beste makroproiektuei begira, eta ez benetan etxeko gauzak zuzentzeko prez. Bai, mugikortasuna pribatua gero eta garestiago izango da. Bai fosila eta bai elektrikoa bai. Hor daude autobideen peajeak eta guzti, eta dira mugikortasun pribatua gero eta murriztuagoa bihurtzeko. Orduan, ikuspuntu horretatik oso garrantzitsua ezinbestekoa da zuga aipatu duzuna, garraio bide publikoak. Hori merketzeko, geure mugikortasuna merketzeko, baina hala eta guztiz ere,
geure hirigintza moldatzen ez baldin badugu, eta Parisen asmatu zen 15 minutuko hiri hori garatzen ez baldin baditugu geure auzo guztietan edo geure herri guztietan, ezinezkoa izango da, hori bakarrik. Orduan, guk eskolara oinez joateko aukera badugu, gehienetan kotxez joaten gara umeak eramatera. Nik nire kasuan ez, baina gehienetan hori gertatzen da. Orduan, hori egokitzeko geure hirigintza ere egokitu behar da. Eskolak ez dira alboko edo beste auzoetan edo beste herri batzuetan egon behar. Hiri erdian edo herri erdian egon behar da. Guztiok, hori 15 minutuko hori oinez edo bizikletaz joateko aukera euki ahal izateko, ez da? Azken boladan, nik uste dut atzera pausoak egon dira bankuen kasuen arabera, sukursal asko itxi dira, eta auzotik mugitu behar zara, baita gestio niminoak egiteko, ez da? Eta baita ere, Deustuko pak izten da, eta zaten dizute basurtora joateko. Gauza, bera, mugitu behar zara, ez dakin nora. Dinot, nik uste dut kontraesan batean sartzen ari gara, eta gainera, zuk aipatutakoa, ez da bakarrik, oinez, dinot, kotxe bat hartu behar duzula eskolara joateko baizik, eta zenolako sarea sortzen duzun, zu ez bazauz zure auzoko eskolan, ezara egongo zure auzoko jendearekin gero jolasten, ez? Zure klasekideak izango dira beste auzoetakoak, orduan, berriro mugitu beharko zara, zure ikaskidekin jolasteko edo gelditzeko edo lanarako. Euskadiko herrialdeetan gauza bera gertatzen da beste maila batean. Hau da, beti hiriburuetara joan behar gara edo zertarako. Eta eskualdeko hiriburuak ia ez dira existitzen. Ezertarako, hemen Bizkaian edo zertarako Bilbora, edo Donostian, edo Gasteizen, Gasteizen askoz gehiago, ez da? Orduan, hori aldatu behar da. Zertarako nahi dugu abiadura handiko trena? Bilbotik Donostiara edo Gasteizera joan etorriak egiteko, baina eskualdeak ez dira existitzen. Erditik ez da ezer existitzen, eta hori ezinezkoa da. Garraio publikoa behar dugu, eskualde guztiak eta lurralde osoa lotura sortu ahal izateko eta sare bat, benetako sare bat sortzeko. Zer nolako lotura duen hirigintza ereduak garraioarekin. Beste gai bati helduko diogu baita ere, eta emakundek azaroaren 25erako prestatu duen kanpainari helduko diogu, zuzen emakumeek, adineko emakumeek, hain zuzen pairatzen duten eskutuko indarkeria jarri dute fokoaren erdian, entzun dezagun lehenik eta behin Izaskun Landaidaren hitzak, emakundeko zuzendariaren hitzak. Hainbat pertsona jarri ditugu emakume hauen testigantzak entzunez, eta ondoren galdetu diegu euren inguruan inoiz antzeman duten honelako indarkeriarik. Testigantza hauek entzun ondoren askok erantzun digute baietz. Beraz, aurrerantzean ere testigantza hauek zabaltzen jarraituko dugu, balio dutelako indarkeria eskutuena ikustarazteko. Izan ere, eraginkortasun honek eta emakume nagusien ikusezintasunak bultzatu gaituzte berriz ere kanpainan haien egoera azaltzera. Haien testigantzak benetan baliokoak dira. Konturatzeko indarkeria gure inguru hurbilenean gertatzen dela askotan eta ez dugula beti antzematen. Hortxe, Izaskun Landaidaren hitzak, kanpaina ikusteko aukera izan duzu, zer iruditu zaizue? Bai. Nik uste dute gertatzen dena da, orokorrean da, adineko jendeaz ez gara arduratzen, baina ez bakarrik indarkeria sexista dela eta baizik eta hainbat arlotan, ikusten ari gara pentsionistek behin eta gehiago esaten ari direla, emakumeen pentsioei buruz hitz egin behar dela, eta nik uste dut bazen garaia haietaz hitz egiteko, gertatzen dena da, betikoa eta beti esaten dugu, bakarrik hitz egiten dugu indarkeria sexistari buruz, 25. eguna edo martxoak 8 heltzen denean, eta nik uste dut eguneroko gauza bat izan beharko dela. Badago indarkeria sexista eskutu motatako pila bat, aipatzeko hori kalean bizi diren emakumeak ia ez dira ikusten,
non daude eta zenolako egoeratan daude, migranteek ere bizi dituzten portzaketak eta horako indarkeriak, ez ditugu ikusten ze atzean beste beldur asko daukate. Nik uste dut, hitz egin behar dela indarkeri sexistari eskutuari buruz, eta ez bakarrik hori adineko jendeak pairatzen dituztena, baina bazen garaia bebai haietaz hitz egiteko, eta ez bakarrik gai honetaz, baizik eta hainbat arlotan. Ze zaintza hitz egiten dugunean, askotan hitz egiten ari gara emakumea, adinekoa edo migrantea. Dinot, haiek arduratzen dira gutaz, edo gaixotasun batzuk pairatzen dituzten pertsonetaz, haiek arduratzen dira, denek uste dut aldarrikatu behar dugu beraien lana, eta beste alde batetik, hori nik uste dut salatu behar dana da, ez bakarrik indarkeria sexista, baizik eta pentsionen arloan bebaizen nolako gauzak pairatu behar dituzten, zaintza arloan eta hainbat arloetan pairatzen dituzten indarkeriak. Arrazoia duzu adinekoen arazoak normalean ikustezinak direla. Eta horrezegatik nik uste dut Emakunderen kanpaina oso aproposa dela horrezegatik. Jasaten dituzten indarkeria ikustezina edo ahaztua delako, ezta? Eta gainera oso egokia da baita ere ikuspuntua, hau da, norberaren, emakumearen testigantzan oinarritutako kanpaina delako. Niretzat oso kanpaina beharrezkoa da. Beharrezkoa da, adineko emakumeak igual ohituta daudelako edo haiek ere normalizatu dutelako indarkeria hori eta bai sentsibilizatzeko edo bai agerrarazteko indarkeria mota hori oso baliogarria da hau bezalako kanpaina bat. Bai gainean ipineneko nuke kontraesana. Izten ari gara hori arreta presentziala bai medikuan eta bai hainbat arlotan, zen ikustu dut burokrazia egiterakoan bai arreta presentziala beharrezkoa da. Ez da, orain esaten dut hori pasaporte igual lortu behar dugula eta nola lortu eta zelan eta interneten eta ez dakiz zer. Eta nik uste dut beraien sareak mozten baldin baditugu, ez daukate aukerarik inori esateko edo salatzeko zenolako indarkeria jasotzen ari diren. Eta orain dela gutxi hori emakume bat hori badago seinale bat edo abisu bat eta eman du medikuan, ez basauz medikuaren aurrean hori arreta telefonikoarekin ezin izango duzu hori egin. Nik uste dut arreta presentziala hainbat arlotan oso beharrezkoa da bebai sareak mantentzeko eta jendeare arriskuan ez ipintzeko bai bere osasuna baita kasu honetan pairatzen dituzten jendeentzako. Kasu honetan oso adierazgarria izan da gertatutakoa, izan ere mahai gainean jartzen duelako zenolako isolamendua, izaten duten baita ere adineko pertsonek orokorrean, baina baita ere emakumeen kasuan eta baita ere indarkeria jasaten dutenek, ez da? Bai, arrazoia dauka Laitzek, isolamenduarekin indarkeria mota horiek ez bakarrik daude ahaztuta edo baztertuta, baizik eta pairatzen duenak, naiz eta sentsibilizatuta edo berak ere nabaritzea, ezin du laguntza eskatu, eta oso larria da, orduan, pentsatu behar dugu hainbat atal badaudela indarkeri horren inguruan, eta adibidez askatasun ekonomikoa, normalean adineko emakumeentzat askatasun ekonomiko hori beti egon dira familia barruan eta igual ez dute lan egin eta bere pentsioa ez da duina. Orduan, hainbat atal daude hori landu gabe eta landu behar ditugula babes sare hori osatu ahal izateko. Amaitu behar da gaurko solasaldia, eskerrik asko Araitz Argandoña eta Jose Rabezterra beste den gurean izateagatik. Eta tarte bat eta jarraian itzuliko gara, eguneko albiste nagusiekin Carolina Suarez lankidaren eskutik. Ondi izan? Etxera iristen zen eta beti zegoen zerbait gaizki. Gaixotzen zaitu. Magilatuta ateratzen nintzen eta etxera bidaltzen ninduen. 40 urte